Proiektua da Menu Solidario, teknikatik jaso genuen proposamena, teknika da lanbide heziketaren berrikuntza zentroa, eta hortik dator iniziatiba hau. Eta gu pentsatu barik ja zuzenean erantzun genuen baietz, argi daukagu olako iniziatibetan egon behar dela, eta ja egun horretatik hasi ginen lan egiten proiektuan. Prozesua hasten da astebete lehenago. Hau da, gu bidaltzen diegu etxerako lana, ikaslei eta haiek egin behar dute aurreko plana idatziz, emailen bidez edo klarrumen bidez. Eta orduan, hemen egunean bertan batzen garela, hasi baino lehen, eskematzen dugu dana. Talde bakoitza egin behar duen platerra, zelan egingo duen, zelan aurre prestatuko du dana, behin ja adostua, hasten dira sukaldatzen. Behin ja platerra eginda, hori importantena da, temperatura jaistea. Temperatura jaistea ia 0 graduetara, hori da seguridade alimentaria eta egin beharreko da. Hortik, ontziratzen dugu ja dana. Eta hortik, termokutxeetan sartzen ditugu, behin dana filmatuta eta segurtasun guztiekin, eta hortik etortzen dira eramatera. Biakoek hartzen dute janaria kutxetan, eramaten dute plazara eta hortik voluntarioek arduratzen dira banatzen. Karitaseko talde bat dugu, eta prestatu gara, guztenean eta barikuen, emoteko janarieri, behar deurienari, Karitasera datotoz behar deurienak. Eta guk zerrenda emoten dutzeko oneri zenbat behar dugu zan. Segun zenbat direzan, 2 edo 3 edetzian, bako txantzako barrazio bat. Eta ostalaritzak prestatu egiten dugu hori. Da gu banan duten ona etorri bakarrik,